Nazioarteko adituek jakinarazten digute arazo larria dagoela gaur egungo ume eta nerabeen sasoi fisiko eskaxarekin. Alde batetik, gero eta gutxiago mugitzen garelako eta denbora gehiago ematen dugulako jarduera sedentarioetan, eta honek egungo gazteei negatiboki eragiten die. Izan be, esaten den moduan, hau da historiako belaunaldi kaltetuena egoera fisikoari dagokionez. Eta bezalde batetik, neurosientziak be gero eta ebidentzia gehiago ematen ditu. Eta jarduera fisikoa sustatu behar dugu errendimendu akademikoa hobetzeko. Azken urte hortan, gorputz hezkuntzako irakasleak ikusten ari gara gutxi mugitzen diren ikasleak gero eta gehiago direla. Honek kezkatzen gaitu. Batez ere, gure umeen etorkizuneko osasunean ondorioak izango dituelako. Gorputz hezitzaileak garen heinean, umeen balorazio bat behar dugu, balorazio fisiko bat. Horretarako tresnak behar ditugu eta hau tresna eta baliabide ezin hobea izan daiteke horretarako. Arazoa neurtzen ez bada ikusezina izango da. Beste herri batzuetan horrelako sistemak aspalditik erabiltzen dira. Adibidez, Eslovenian ume guztiek urtero probak pasatzen dituzte eta pediatrek gurasoen baimenarekin proba fisikoen datuak erabiltzen dituzte osasun diagnostikoak egiteko. Proba hauek pasatzeko bi orduko saio batekin nahikoa da, baldin eta aldez aurretik materiala eta beharrezko diren gauzak ondo prestatu badira. Probak egin ostean familia bakoitzak txosten bana jasoko du haien seme-alaben egoeraren berri emanez. Bigarrengo urrats bat izango litzateke. Horren datuak hartu, balorazio egin eta balorazio ondoren noski izango litzateke ere, familiaekin ere hitz egin, esateko, ze nolako ahultasunak dituen eta nola ez, mahai gainean jarri ze ondorioak izan ditzaken ahalmen gutxi edo urritasun hori. Da horrelako proba piloto bat eta pixkanaka egingo duguna izango da Euskal Herriko eskola guztietan zabaltzea eta hau izatea denontzako froga baliagarri bat. Non garapena ikusiko dugun urtean zehar, baina baita ere konparatuko dugun eskolatikan eskola, hiritik hirira, ze aldeak dauden bai jarduera fisikoan eta nola ez ondorioz bere gaitasun fisikoetan. Zure eskolak ere Eusfit mugimenten parte hartu nahi badu, mugiment@mugiment.eu helbidera idatzita jar daiteke gurekin harremanetan.